Etzenean iritsi gure erarresaka, larun bat arratxean euriaz kexaka. Berant heldu zen baina, heltzean presaka. Tristuraz busti ditu, bera talesaka. Euri tantarik etzen, aspaldi ikusi, egoera zaila zen, lehorteta guzi. Baina natura denez, gurean nagusi, batzuk hainbertze eta bertzeek zein gutxi. Ekaitzan oiz datorren, ez denez jakiten, ur oldea etxetan, eta ezin irten. Hanka oztuak eta odola irakiten, denon gustura ez du euririk egiten. Natura serretzean norrago seguru, beldurra ta ezina, biak buruz buru. Uraren altuera, 2 metro inguru. Desira genuen ark, iaito gaitugu. Baina genbiltzanean, guztiok penetan, herritarra zaldu zen, ere mudenetan. Nolakoa ote den, jendea benetan. Soilik ikus daiteke, une zaienetan. Batetikan lur jauzi, trumoita ekaitza, bertzetikan laguntza, ta elkarren zaintza. Gaitza ez da izaten, hainbertzeko gaitza, elkartasuna bada, bere azken emaitza. Herrikideak badu arazo larria, auzolana ez dugu erantzun berria. Borondate guztia laguntzen jarria, herriak soilik salba dezake herria. Uolde sufrimendu ta ezina aurrena, elkartasun oldea zetorren urrena. Busti oiden jendarte baten aztarrena, urak eramaten du, urak dakarrena. Busti oiden jendarte baten aztarrena, urak eramaten du, urak dakarrena.